Olimpiar joko guztien antolatzaileek marka bat uztea dute helburu. Parisko 2004ko jokoetarako ere zehaztuta zeukaten asmoa. Ikusleak gune olimpikoetara eraman beharrean, gune olimpikoak ikusleen gana eramatea. Helburua lortu dute antolatzaileek hasiera ekitalditik, bertatik. Paris ikusi dute jokoei begira egon diren zalek. Horrek denak ordea, ordaina ere izan du. Segurtasunaren jokoak izan dira 2024koak. Parisko txoko guztietan ikusi ahal izan dira uniformatuak egun hauetan. Hala ere, gertakari batzuek aztoramendua eragin dute. Batetik, hasiera ekitaldiaren egunean, goizean, Parisko tren geltoki nagusietan sortu zen kaosak. Trenbideetan egin zituzten sabotajeen ondorioz. Bestetik, zuntz optikoko azpiegituren kontrako erasoak. Eta azkenik, ziberrerasoak. Hiria jokaleku bihurtzearen helburua ez da soilik izan Parisen irudia saltzea eta giro olimpikoa nabarmentzea. Izan ere, aurrekontua aurreko jokoetako baino txikiagoa izateko funtsezko elementu batzen lehendik bazeuden azpiegiturak baliatzea. Baina era berean, herriko etxeak 1.400.000 euro gastatu ditu urak garbitzeko lanetan, sena erabili ahal izateko. Hala ere, triatloiko lehen proba atzeratu zen eta ekoli kasuak izan dira. Horrez gain jada endemiko bihurtutako gaitzak izan ditu Parisen. Etxegabeak iritik bidaltzea, migratzaileen kanpaleku inprobisatuak desegitea, etxe bizitzen prezioa garestitzea, ikuskizuna lehenik eta behin.